Zertaz ari gara gaitasun digitalez hitz egiten dugunean. Garrantzi handikoa da erreferentzia bat izatea horretarako eta denok gauza bera ulertzea. 2006an Europar Komisioak aurkeztu zuen dokumento bat non definitzen ziren etengabeko ikaskuntzarako funtsezko gaitasunak. Hoien artean komunikazioa maizkuntzan, komunikazioa atzerriko hizkuntzetan eta bigarren puntu honek ekarri zuen gero hizkuntzen portfolioa eta abatabi bebat bebi zebatzebi ziurtagiriak gaur ezagutzen ditugunak. Bosgarrena ikasten ikastea, baina laugarrena gaitasun digitala dugu. Honen ondorioz lanean hasi izan eta DICOMP Europako modelua iritsi izan. DICOMP modelo honek garatu egiten du aurreko dokumentoan zetorrena eta modeloan sartu aurretik garrantzi handikoa da jakitea zer dan gaitasun digitala edo zertaz hitz egiten da. Hor dugu gaitasun digitalak dakar IKT-en erabilpen kritikoa eta segurua. Enpleguan, ikaskuntzan, norberaren garapenean eta gizartean parte hartzean. Hemen ikus dezakegu, hau dijoala gailuen erabilpena eta aplikazioen erabilpena, baino asko zareago. DICOMP modeloa definitzen ditu bost arlo nagusi, baina esan beharra dago, hau ez dala modelo bakarra. Badago hor dot everyone erresuma batuan dagoen modelo bat, eta orain dela gutxi ateratako kontsumitzaileen gaitasun digitalei buruzko dokumentua. Europar Komisiotik datorrena ere. Erabilpena ez da gaitasuna. Emandako gaitasun digitalaren definizio horretatik hau da atera dezakeun ondorioa. Orduan, oso trebea izatea gailuak erabiltzen ez du esan nahi pertsona bat gai dela digitalki eta gaitasun digitalak eskuratuak dituenik. Hau oso argi utzi behar da hasieratik. DICOMP modeloa definitzen ditu bost esparru nagusi. Informazioa, komunikazioa, edukien sorrera eta aurreko hiru hauei zeharka dauden beste bi. Segurtasuna eta arazoen ebazpena. Hauetako esparru bakoitza ditu hainbat gaitasun digital. Guztira 21 direnak. Informazioaren kasuan hiru dira. Lehenengo informazioa bilatu eta iragaztea, eta hor daukagu, izango litzateke nola zehaztasuna edo zer esan nahi dugun honekin. Bigarrena, informazioaren ebaluaketa, eta hirugarrena, informazioa bildu eta berreskuratzea. Hauek izango lirateke lehen esparru honetako lehenengo bidimensioak. Esparrua eta gaitasunak. Badira, dimensio gehiago, modelo honetan. Eta hirugarren dimensioa maila dira. DICOMP markoan definitzen dira hiru maila nagusi. Oinarrizkoa, ertaina eta aurreratua. Eta modelo berak esaten digu zer suposatzen duen horietako maila bakoitza eskuratua izatea. Hiru maila hauez gain badaukagu laugarren bat non ditugun ezagupen adibideak, trebetasun adibideak eta jarrera adibideak. Gai honi buruz, teknikatik egiten ari den lana ikastetxetan erabiltzeko jardueren ekoizpena da. Hori guztia eta zibiltegian jasotzen da. Eta zibiltegian
eta zi, metodologiarekin zerikusia dituen hainbat esparru jasotzeaz gain, badira ere gaitasun digitalei buruzkoak. Eta horietako gaitasun bakoitzerako hainbat jarduera proposatzen dira. Hainbatetarako ere bideoak eskainiz. Ezin dugu hau itzi IKANOS aipatu gabe. IKANOS Eusko Jaurlaritzaren proiektua da eta hortik sortutako emaitzetako bat edo produktuetako bat hartu ebaluazio tresna da. Edo zein hiritar joan daiteke IKANOS webgunera eta erabili dezake horretarako gaitasun digitala ebaluatzeko eskaintzen duen tresna. Hau da, tresna bat Europan zehar errekonozimendu jaso duena. Eta amaitzeko aipatzea DICOM sortu zala orain dela urte batzuk eta orain iritsi dela DICOM 2.0. Hortan egiten dira hainbat aldaketatxo, ez dira aldaketa handiak gaitasunen definizioan eta gero definitzen dira maila gehiago. Baina hortan utziko dugu gaurkoan soilik intentzioa denean zertan ari garen hola DICOMPi buruz hitz egiten dugu.